Irekin naiz, Beñaturreta Bizkaia eta Garazi Etxaburu, zer moduz? Oso ondo. Kaixo. Bueno, nik ez dakit natura eta dantza biak batera uztartzen dituzue, bat egite hori nolakoa izaten da? Bueno, pieza honen kasun, hasiera batetik sortu zen hondartzan egiteko. Orduan, iten ditugun pieza guztik ez da posible igual naturan itea. Baina, honen kasun bai, hasieratik genekigun horrelako espazio baten iteko zala, eta alde hortatik ondo. Diferentea da eta guretzako oso aberasgarria baita. Ez dakiten Garazi, zuk nolatan izan zenuen dantzaz konpainiaren berri eta zer eman dizu konpainia honek? Bueno, ni udaran etxean egon eta derrepente hartu nuen Adrianaren mezu bat, imeietik, aber nahi nuen dantzazera joan eta beraiekin egon, eta claro, ni momentuan, zelako emozioa, negarrez, eta orain oso gustora, pospozik. Zeintzuk esango zen dituzke beina direla abantaiak eta desabantaiak azkenean, dantza ondartzan egitarenak, ez ondarretan bakarrik, uretan baitere. Uretan gehiagez egiten, Hasiera bai, ez da? Hasiera. Baina, are kalde batetik ematen dizu askatasun gehiago lurren moitzeko, noski ez da hain gogorra, bestela hemen adibidez ingo bagenu askoz gogorra izango litzeke, baina horretan beti daukezu askatasun gehiago, gauzak egiteko lurren. Hortxe, irudiak ikusten ditugu gainera barkatuen behinat, Donostian eman zenuten ikuskizunarenak, ez da? Bai, da, kasu hortan lurre harrie da. Orduan, hor rodillerakin gaude, zapatiakin gaude, esan deten bezala, hau kanpon iteko pieza bezala sortu zen, baina gero hortik aurrea adaptau da espazio ezberdin askota eta aurten lehenengo aldiz teatro batean. Eta Garazi, ez dakit zer moduzko esperientzia izan zen ura? Ureta, Ez ura Donostiko emanaldi hori diot. Ondo, ez dakit, ezberdina, totalmente, eta arean itetik, eta gero hemen asfaltoan itera ere, rodillerak, zapata jantzi bat ditugu, ezberdina, eta lurrera botatzeko ez da hain erraza, ze lurra gogorrago da, eta... Ez da horren erosoa. Ez. Eta beinaten nik ez dakit, dantzari zarete, egun dantzatik bizi aldaiteke? Konpainia honen lana, nik uste dut gehien bat hori dela. Guri eta beste da nahi sinistagaztea benetan lanbide bat izatea posible dela. Hori da beti zuzendaritzatik guri esan digutena, benetan sinistu behar deula hau gure lana dela, eta konpainian hasten gehan momentutik lan bat dela. Eta bai egia da, hortako sortu zen, Euskal Herriko eta kanpoko dantzarik lan bat sortu alizateko dantza mundun, eta bideoi jarraitzen da. Zuk ez dakite Garazi zure ametsa ote den baita ere, dantzari izatea eta dantzaz bizitza batez ere? Bai, txikitatik, 3 urte nituenean hasi nintzen, eta txikitatik izan dut irakasle izateko gogoa. Beti nire ametsa izan da, eta espero egunen baten lortzea. Baina aurretik, urte askotan dantzatu nahi dut, konpainia baten edo bestean, eta gero ezin dodanean gehiago dantzatu, irakasle izateko asmoa. Benetan leku paregabean dantzatuko duzute gaur, Iturrungo hondartza honetan. Oso polita, bai. Ziur nago behin baino gehiagotan egongo zinetela hemen eguzkia edo hartzen, baina dantzan inoiz ez? Ez, egia esan ez. Eguzkia hartzen eta hemen talasoterapia zentro bate badago eta horre ondan egon, baina dantza egiten ez. Así que gaur estrenauko beha. Hori minutu gutxi barru izango da esan dizu egun moduan eta zorte honon opa dizuet, ea ongi ateratzen den. Ni esker. Eskerrik asko Garazi. Ni esker. Ondo segi. Eta esan dizuegu naufragoaken inguruan ari gara hitz egiten eta baiteren noski, zu mailan gaudela aprobetxatuz, bertako kontuak gerturatu nahi dizkizuegu, uda sasoian baikaute eta uda sasoian noski uretara begira jartzen garenean surf edo kasu honetan bodyboard kontuak ere erakutsi nahi dizkizuegu eta hori Marte Elbiraren eskutik egingo dugu, izan ere Ale Xuranga surflariarekin izan da, begira. Ale, ze leku polita, Santelmo ermitan gaude, zuretzako leku berezia izango da, ez? Politxa, bai. Nahiko berezia, hemen denbo asko pasaiteu behira, gehien bat olatua, da nola sartzen nean ekaitzak eta hori ikusteko leku oso ona. Eta baita ere, jendia etortzen da honea
lehenengo neskalaguna botatzen danean, da hola, pixkat, txoko berezi xamarra da, bai. Aurten nahiko posik zaude, 10. postuan zaude. Bai, oraingoz gustora, mantentzen ari naiz postu hori eta urrengo probetan ze lortzen dan. Agian lorpenik handiena zen izan da? Goi mailara igo zinenean edo zein aipatuko zenuke? Bai, ez, 2 txapelketa izan dituan, bat Galizian, ere abazi ginuen, eta jarraian urrengora joan itzan, eta urrengoan egin bai trials osoak irabazi eta bai txapelketa nagusia era bai. Orduan izan zen, boom bat, segituan egin nula, salto irabazten 2 txapelketa jarraian, bai txapelketa nagusia eta gainera urrengo urterako klasifikatua lehenengo klasifikatu bezala mundukoa. Kriston rekuerdo politiakat horretaz, eta baita ere Zumaiara etorreraz, lagundanak hori nahi animatzen, eta baita ere rezibimendu oso nahi intziaten, eta rekuerdo hori betirako gatuko zait. Halako txapelketa bat irabazten desunean, ze etortzen zaizu burura? Goratzen zea mundu guztiataz, ni finalean goratzen itzan, eraitona, beste lagunarek esan ziala, guain dalan ere momentua, anaiarekin izan dako hasierak. Zumaiarrak egiten dutena, hemen, hemen. Erdine harrez behan eri bultzaka eta horrela. Ume batzuk ikusi ditugu eta segurazki zu hola ibiltzen zinan, txikitan? Bai, nibiltzen itzan, hori, nire kortxua ondarretan arrastaka, pixu gehiagi zeukalako niretzako eta ureta hola eramaten nun. Eta pixkanaka, nire nahi ebiltzen zan, maia on xamarra zeukan, eta hasi nintzen ja maila pixkat hartzen edo pixkat ezagutzen kirola ondo beak egindako paipo bati esker, bugi bati esker, baintziala bere zarretako bat hartu eta moztu nire tamainara. Eta orduan horrekin nire maniobratxuak edo nire trukituak hartzen hasi nintzen. Ia engantxauta gau nintzen eta onera arte. Urtean zehar zenbat bidai egiten dituzu? Asko ateatzen dira, Guaingoan, aztelen honetan, nijoa Indonesiara, urrengo txapelketarako preparatzeko eta proiektu berri badaukat, beste portugez batzukin bideo bat egiteko eta grabaketa lan batzukiteko. Orduan, aprobetxatu zarea. Aurtengo helburua zein da, Ales? Mantentzean nagoen posizioan, munduko 10 onenen artean, eta ematea nire guztia eta lortzia emaitza on bat berriro ere. Lortitut pare bat on, bai Txilen eta bai Australian, eta beste bat nahiko nuke lortu hemendik gertu Kanaria Erletletan onena izango litzakela. Sorte hon. Eskerrik asko, eskerrik asko. Zuei. Azorte ona opa diogu Alex Urangari Indonesia alde horretan, olatu bikainak hartzen dituen, eta hemen atzealdean Zumaiko Itzurungo hondartzan olatu askorik ez, baina badakizuen naufragoak emanaldian gauza bereziak egiten dituzela eta urarekin ere erlazionatuta dagoela, hondarretan bakarrik ez, hasiera edo uretan ere egingo baitute. Eta hori minutu gutxi barru izango da, baina aurrez beste gonbidatu bat daukagu, dantzaz konpainiako zuzendaria Fernando Sáenz de Ugarte. Gaixo, zer moduz? Gaixo, oso ondo prest, aber zer moduz ateratzen zaigun gaurko emakizuna. Ziur primeran aterako dela, lehenik eta behin zertan datza, jendeak jakin dezan naufragoak emanaldia. Naufragoak azken finean hasi ginean Lekeitioko festivalarekin batera, gutxi gora bera eskari bat izan zen, eta batez be oinarriak izan zian Sarrionaindia, Joseba Sarrionaindiaren hitzak, poesiak, gehi itsasoa. Hortikan hasi ginen eta sarritsasoa sortu zen, eta Josu Mujikarekin eta konektatu genon, nengo koreografo oso ezaguna, eta ITBn oso ezaguna baita ere. Eta orduan, benetan eta egia esan da, festivalean hasi ginen horrekin, eta hain arrakastatsua izan zen ez, bilbidea izan dula, 2 urte daramatzagu honekin, eta gaina oso elastikoa da, moldatze da nun nahi egiteko, eta gure naufragoak ibili dira. Donostian ere lehen ikusi ditugu irudiak, parte hartu zenuten, eman zenuten ikuskizuna, nola joan zen, esperientzia polita? Bai, benetan nik uste gainera de feria markoan oso aukera izugarria zan guretako eta gureko naufragoak bertan eskaintzeko. Eta bai, nik uste gainera magia hori bazuela, kursal guriatzian, iluminaturik, oso beste marko bat izan zala, eta de ferian gainera hainbeste programadore eta ikusteko aukera izan da, guretako gore handia. Hala da, gaurkoan, estenatokia ezberdina izango da, baina paregabea baitaren oskitzurengo hondartza honetan. Hondartzan egite horrek, nola baitere erakartzen du jendea publikoa ikuskizunaz gozatzera, alderantz?
gaur justu izan dugun eguraldiarekin, nik uste jendia erakarri dugula honea, bai? Beste batzutan zaila da jendia kentzia ondartzatikan gu prestatzeko eta egiteko, baina, bueno, kasu honetan adibidez gaur oso ondo eta benetan gustora egon garela Zumaian. Zukurtek daramatzazu, Fernando, kultura eta arte eszenikoak kudeatuz, gazteak trebatzen, nazio arte mailan baitere, beraientzako lekua edo topatzen. Egun, dantzaz konpainia nola dagoela esango zenuke eta oro har, arte eszenikoen mundua? Ba, begira, nik uste talde batetikan, eta dantza esolan ez dut eredua esango, baina bai abiapuntua hartuta, nik uste dantza oso momentu ona dagoela, nik uste inoiz baino ezagunagoak garela, inoiz baino produkzio ekoizpen benetan eginagoak eta dantzari eginagoak ditugula, eta arte eszenikoak nik uste oso momentu polita baita ere bizitzen ari direla, sortze lanetan, ekoizpen lanetan, horretan, baina bestaletikan oso krisialdi benetan latza bizitzen ari garela, eta orduan nik uste dana estrukturak batez be oso zailak direla mantentzeko, bai? Dantzaz bera, nik uste momentu honetan oso heldutasun momentuan edo gaudela, eta nik uste nabaritzen dela. 6 urtetan, gutxi gora bera, 55 dantzari, bota ditugu lan merkatura Europa osoan zehar, ari dira momentu honetan lan egitean. Horrek gauza pilo bat esaten du lan ikuste strukturari buruz, eta horretan oso harro gaude baita ere, bai? Eta nik uste baita ere egiten ditugun ekoizpena konpainiarekin, benetan oso oain publikoa izaten ari direla, gero eta ezagunagoak direla, gustora gaude. Minutu gutxi barru naufragoak ikuskizuna ikusiko dugu, baina ikuskizun ezberdinak egin dituzu eta niri, atentzioa deitu dit batek, Donostian egintzen duten dantzapote horrek, nola izan zen? Ba, benetan oso esperientzi polita izan zela, justu pasaden maiatzan izan genuen gure azkenengo estreinaria, Kameleoia, deiturikoa, Victoria Eugenian estrenatu genuen, baina zabaldu nahi genuen. Eta beti dantza jendearen gana eramateko gure nahiarekin eta, bintxo ez dakit zer pote, dantzapote holan, orduan azken finean, dantzapote, hementza ikusten dena, horrela, Gipuzkoako tabernariekin eta batera, halako esperientzia jarri genuen martzan, eta, ikusten duzuen bezala, benetan publikoa gelditu zen liluratuta. Hori esan darbizun, harritu aurpegiak ere ikusten genituen horre, trago bat hartzera joandako jendea, eta bapatean, horrelako zerbaitekin topatu. Hori ze gainera, etzien ez mozorratuta, ez jantzita, ez makillatuta, baizik eta bapatean hasten zan dantza, eta taberna batian. Orduan, kuriosua da, batzutan justu dantzarien artean gelditzen zan harrapatuta jendia, eta orduan, eta nik uste lortu genuen, bentsat jendiak esatia, badian joan beharko gara ikusterat, eta hori da izuzuen nahi genuena. Esperientzia polita beraz, eta esperientzia polita zuek naufragoak oraindik ere ikusi ez baduzute, hemendik esan bezala minutu gutxi barru ikusteko aukera izango dugu. Zorte on Fernando eta mi esker. Nik ezakite Fernando hemen Zumaiera etorri zarete eta gastronomiaz gozatzeko aukerarik izan duzuen, bertako gastronomiaz. Oraindikan ez dugu izan, baina bukatzen dugu nian eta aukera dakago. Hola den, eta Marta Elbira gure lankidea, badakiztu boltatxo bat ematen ibili dela Zumaiatik, eta noski jankontuekin ere ibili da beti bezala, nola ez, bokadoitxo bat dastatzeko aukera izan baitu. Tabernari batekin ibili da, bertako pintxoriko berenak prestatzen eta dastatzen. Gozetuta etortzen bagara Zumaiara, Cruz, hemen ez dugu arazorik izango, ondo jateko, bukatzeko. Hori da, beti joten da zerbait, o pintxua, o beste kasualitan bat, o matisko pizkat, o hemen dakau, hau isokina dakau, piper berdia eta bokeroiakin, betikoa da, baina, urde ezpikua, hau da etxo itxusia, da hojaldria, da gazta fresko pizkat, almendra batzuk, eta urde ezpikua. Hau da olarrua, Zumain ezin da faltatu olarruak intzen du pastel bat. Eta hau da mugimendua dago hemen? Bai, giroa da, giro nahi temandin mauentzat, jende etortzen da, eta Zumaia pizkanaka gora dihua, eta bueno. Kanpotarrek ze esaten dute, halako barra bat ikusten dutenean? Una francesa desente hasia sartzen da, bere bazka, bere jatordu egiten du, platertxu hartu, eta bere pintxuakin, da, bai. Era ematen diezu? Bai. Hori bai, Donostin bezala. Hori lehen parte sarrien Donostin entzan, baina, hasi da herrira jatzen, bai. Ze prestatuko dugu? Jarriko dugu, igual mispiran pintxo bat, hori, bai. Hori kasiko hemen gorrezeta bat. Hori da.
hau dakau, ogia da, zerealana, bazien hau, ipintzen du pixkatu ostatuta. Etxean apuntatu, zuek ere egiteko, venga. Eta, bueno, gero dakau hemen labirindako patata dakau. No, bazien jartzen dugu espillan. Bueno, gero jartzen ditut foa bat, pusketa batzuk. Eta orain, ze temporadan gaude? Agian egalusarena ozin da? Bai, baina galuzia hasi da, bai, ontxe da, eta bueno, hori jartzen dugu normalien tomatiakin ozean, baita tipula asko, inda piperbarriakin da, bai, hori ere asko eskatzen dugu, bai. Bai, ez? Temporako gauza beti. Hau da mispira. Da pintxo bat gazia eta goxua bila dazka. Hau da batxuri freskua. Dekoratzeko eta bere... Zapore ere ematen dio, ez? Piskat ematen dio, eta paso dekoratu eta... Bueno, beste ez daka. Listo? Orain postrea prestatzea tokatzen zaigu, zein da gaurko postrea, Cruz? Gaurko postrea da, gin toni bat, 80 dazkat. 80 ginebra desberdin, bai. Eta bakoitza jarri behar dezu tonika batekin. Dazkat 15 tonika desberdin, da, bueno, gero ingrediente de pila bat, ez? Jesus! Eskutzen du eta gelara egiten du, da baina gorro jartzen du. Orduan, bueno, trago hartzen zen bitartien, gela ez da urtutzen, ez? Limoia ezin du falta, nik uste gintoni denai ondo trozekola. Eta gero jemare honi jarriko jo, bonito batzuk pimienta rosa. Eta ostrotxo bat. Aldakala. Gintoni goxuoteko harintxo behar du. Piskada bat unika gaza ez galtzeko. Golpera ototzen gana eta gaza galdutzen du. Ze goxua, mesedez. Bestela hau prestatu, niretzako bakarrik. Mila esker, Cruz. Ondo amaitu ere Martak bazkaria edo afaria edo gintonik batekin, guk ere egingo dugu, baina naufragoak emanaldia amaitu ostean. Eta gure gaurko azken gonbidatu aurkeztu behar dizuet, Josu Mujika, dantzaria eta dantza irakaslea. Kaixo, zer moduz? Kaixo, arratsaldeon. Bueno, ze parajean egingo duzuten dantza gaur, Bai, toki paregabea. Betidanik gustatu izan zaite playa hondartza hau, eta hemen bertan aurkeztea lan hau iruditzen zait zoragarria. Benetan. Bueno, naufragoak ikuskizuneko koreografia zuzara Bai. arduraduna. Ze baliabide izan dituzu koreografia osatzeko, testuak, norenak dira, musika? Batez ere testuak. Bueno, sarri online dia poemak oso aberatzak dira, eta gero entzun nituanean musikatuak, beste mundu bat topatu nuen. Eta abesti asko zeuzkagun aukeratuak, baina azkenean gutxi batzuk hartu genituen, eta uste dut aukeratutako musikak egokiak izan direla, ze ematen digute zerbait kontatzeko aukera, eta, bueno, kasu honetan esan genduen, naufragoak beraiek kontatuko duten bizitza, hori dan aurkezteko oso egokiak zirela. Eta nola moldatu dira dantzariak, koreografiarekin, nolako izan da harreman hori lanean? Bueno, hasiera batean, musika geneukan, eta hasi ginen, improvisatzen, ikusten, zer, gero beste oztopo bageneukan, ia dantzari guztiak kanpotarrak ziren, ez zuten euskara ulertzen, itzuli behar izan genuen hoiedanak, baina behin sartu zirenean, zuzendu zuten bidea nundik norakoa ikusi zuten argi, eta hortikan, material pilo bat atara genuen. Izan zen, ikaragarria eta oso azkar montatu genuen gainera. Emanaldia, hondartzan izateak baldu desabantailarik, Josu? Bai, fizikoki bat, hondartzan egiten duzula. Eta arean, saltak egiteko, korrika egiteko, oztopak dituzu, baina bai, salto egiterakoan da lurrera zoazenean baduzu errestasunak biunagoa da, baina askoz neketsuagoa da. Dantzaria jota blain da bukatzen dute. Oin, beste gauza eder bada, zu zaude hemen hondartzan egiten toki poli batian, atzean itsasoaren zarata ezin hobea. Eta jendea ere gustura gerturatuko da zio. Bai, noski. Toki askotan egin dugu, eta baita ere itsasoa ez dagoen tokietan ere bai, baina itsasoarekin bat dator naufragoan historiarekin, bai. Josuzu, urte askoan ibilizara dantzari moduan, aktore moduan baita ere, nazio artean ere ibilizara, besteak beste okerrez banago Bruselan edo egin izan dituzulako dantzari ikasketak. Zer behar da, zer behar du dantzari batek gustoko duenaz bizitzeko? Non dago, sekretua? Nik uste dut sentimentuak bizi izatea. Dantzari batek sentimentuak behar ditu, horiek bizi izan, eta gero, fisiko bat alandu, sentimendu horiek guztiak aukeratzeko
aukera izatea. Eta hori da, garrantzitsua. Eta aukera badago hemen. Bai, nik uste dut gainera hemen dantzazen konpainia zoragarria dela, eta, oso ederra dela, ikusten da, dantzariak egiten ari direna, oso... Zenbat dantzarik osatzen dute ikuskizuna? 10 dantzarik, bai. Lehenengoan egin genuanean batzuetan sartzen genituen ere bai ume batzuk eta beste dantzari batzuk, baina azkenean tokiz-toki biltzeko 10 dantzari erabiltzen ditugu, egokiena delako. Zu Josu, dantzaria, dantza irakaslea, aktorea, gauza asko egin dituzu. Zerbait gehiago gustatzen dizu bestea baino, ala guztiak ere gustoko? Dana ditut gustoko, eta gainera segun eta ze garaitan zauden egiten dituzu gauza batzuk. Orain gehiago gustatzen zen koreografoa eta erakustea, dantzan erakustea. Beste garai batean dantzan egitea nahi nuen, eta hori egin nuen. Oin gainera ere, ez dakit, gorputzan naiz eta ondo eduki, ez daukazu gaztetako indarra, eta beste burua ere aldatu egiten dut, beraz, orain gustora koreografiak eta erakusten. Eta gaztazarera oraindik, Bai, eskerrik asko. Josu Mujika, mila esker gurean izateagatik, zorte honon haupa dizut gaurko emanaldian, minutu gutxi barru hementxe itzurungo hondartzan emango duzuten ikuskizunean. Eta beste bat arte. Eskerrik asko, mila esker benetan. Eta ikusentzuleok guk besterik ez, azkenean, naufragoak emanaldiko protagonistekin aritu gara solasean, beraiek ikuskizunaren nondik norako guztiak aipatu dizkigute, eta zer esango dizuet, ikuskizun polita, berezia eta ezberdina ikusteko aukera izango duzuela jarraian. Beraz, badakizu, dantzaz konpainiaren eskutik naufragoak ikuskizuna gozatu benetan, ondo segi. Hasieran bertan ekibokatu ginen mundura euskaldun sortzean eta gero ez genuen iraultzaren borrokatik apartatzen jakin esna kantu bat abestu genion sehaska hutsari takoiz batez el puertoko gartzelan esnatu ginen maite genituen gauzengatik erori ginen preso baina gure maitasuna oraindik ez dago preso. Zori gaitzez, haunitzek ibokatu ekarri gintuzten eserriko azken ipurdiontan bizi edo hiltzera eta bizi estularria mirariz gain bizi gara eta bizitza ez da guretzat egundo izango lehen zen bezalakoa arrezkero maite genituen gauzengatik erori ginen preso baina gure maitasuna orain
erori ginen preso, baina gure maitasuna oraindik ez dago preso. Ez dago preso. Geratu egiten gara, ala joan. Hala ere, geratzen garenean ez gara apur bat joaten, eta joaten garenean ez gara geratu egiten, abiatzen dena ez da egundo inon geratuko, ala itzuliko da. Zeure gorputza da orain nire iria. Zeu zara orain nahi dudan aperria. Bizitzeko etzai horren beste ardura. Paris, Tombuktu, New York, Bombay, segura. Berlin, Kathmandu, Sydney, Addis Abeba. Alger, Lisboa, Budapest, Kiev, Ottawa. Baina orain zeu zara nire hiriburua. Aberri hilobin neure sorlekua. Hiltzeko ere erdintxu zaite.
itxasoz bestaldera joan ziren eta ez dira egundo itzuliko izurtek idatutako lekuraino baino ez ziren ailegatu itxasoak bere zare larrietan gatibatu ditu eta inoiz itzuliko balira ere jadanik ez dira joan zirenak izango. Javier Gardoki, Josefina Sorozabal, Aurelio Legarreta, Catalina Rietal, Maria Luz Fierro, Agirre Amabi urte, Francisco Araluzea, Neskato Erreban, Gernika. Aurelia Candes López, Clara Zaldunbide, Gorputzatiak, Germana Basabe Orma, Etxea Telesforo, Eliero Barrutia, Maria Santa, Bilbao Uriona, Beizatibat, Candida. Agapita iturralde, zuloaga
Argiak piztuta topatzen ditut, kalera irteten aizen orduan, iluntzean norpisten ote ditu, argi horiek eskutuan. Atzo itzaltzen ikusi nituen, goizean lanerantz nindoala, gaua erretiratzen hasiatzen, eguzkia algitzen zela, argiak onak dira, jakin nahi nuke, nola, jakin nahi nuke, nork zerk pizten dituen. Jakin nuke. Nola pizten diren. Jakin nahi nuke. Nola pizten diren. Ametsak pizteko eta esperantzak ilunaldietarako argiak batak bestearen begietan ere desioak ikusteko argiak jakin nahi nuke. Argiak pizten jakin nahi nuke. Haizeak gure errautsak eramanen ditu, beste hizkuntzaz mintzo diren Espainetaraino. Gure aitaren etxeak zutik iraunen du guk gabe. O vento espalhará as nossas cinzas até aos lábios que falam outros idiomas. A casa do nosso pai permanecerá em pé, mesmo sem nós. Vítr roznese náš popel až k rtům mluvícím cizími jazyky. Domov našich otců bude pevně stát, i když my už tu nebudeme. Il vento porterà le nostre ceneri verso le labbra che parlano altre lingue.
La casa del nostro Padre resterà in piedi anche senza di noi. De wind verstrooit ons as naar lippen die andere talen spreken. Het huis van onze Vader zal blijven staan, zelfs zonder ons. El vent escamparà les nostres cendres fins als llavis que parlen altres llengües. La casa del nostre pare romandrà en peus, inclòs sense nosaltres.